Arratsaldeon eta mila esker Sarasatera etorri zareten entzule denei. San Ferminetako 5. saioa da, Sarasateko 3. eta saiatuko gara bertsoz eta musika zalaitzen zuen arratsaldea. Horretarako 3 bertsolari ditugu gaur gurekin, Julio Soto, Irati Majuelo eta Oiane Garan. Baina ez dira holtzan dauden lagun bakarrak, izan ere bertso saio berezia izanen da gaur arratsaldekoa, bertsolariak musikarien laguntzarekin ariko baitira kantuan. Horretarako Araiz Bizkai gitarran eta Oiana Landa zeharkako txirulan izanen ditugu. Eta orain bai, ailegatu da bertsolariak eta musikariak lanean hasteko ordua, eta saioa hasteko aurra eskatuko diegu. Euriagatik ez baina bustitzeko pronto gatoz. Euriagatik ez baina bustitzeko pronto gatoz. Arratsaldeon Iruña geratzen alda indarrik. Arratsaldeon Iruña geratzen alda indarrik. Nik jada maite zaituzte etortzeagatik bakarrik. Nik jada maite zaituzte etortzeagatik bakarrik. Jarri ditzagun martxan zintzurra eta burmuina. Jarri ditzagun martxan zintzurra eta burmuina. Arratsaldeon Pamplona, arratsaldeon Iruña. Arratsaldeon Pamplona, arratsaldeon Iruña. Bertso musikatu hauek lan bikoitza dute kasi. Bertso musikatu hauek lan bikoitza dute kasi. Musikaz kulunkatuta hitzekin mugiarazi. Musikaz kulunkatuta hitzekin mugiarazi. Hala ere publikoa oraindik ez dago festan. Hala ere publikoa oraindik ez dago festan. Izarak pegatu egi geratu aldira sestan. Izarak pegatu egi geratu aldira sestan. Baina etorri zarete eta bejonde izuela. Baina etorri zarete eta bejonde izuela. Gozatu dezagula eta gozatu dezazuela. Gozatu dezagula eta gozatu dezazuela. Agurren ondotik ailegatu da lanean serioa hasteko momentua. Hurbildu Julio eta Oiana. Erasoen kontrako pegatinak itxatxita eta pin gorria paparrean dabil jendea San Ferminetan. Baina hala ere emakumeen kontrako erasoek ez dute etenik. Bihar elkarretaratze eginen dute erasotzailea kanpora lelopean.
hemen gertatzen den honek, jada ez dauka izenik. Sensibilizazioa, kale kantoira irtenik, ukitu bakar batek naiz, izan ez daukan baimenik, guztiak beharrezkotan, gaitz honek ez du etenik. Egia esan zaila da, nola kontatu atsegin, aldatzeko egin denean, urtero nahiko ahalegin, asko kanpora begira, baina jarreratan berdin. Gizon askok pentsatzen du, gaizki ez dute zer egin. Hitz egitera etortzen, zaizkigu eskoletara, ikusten dira manifa, talairreiluan pintada, sensibilizatuago, behar genuke eta ara, alperrik gizonezkoak, gorago sentitzen gara. Ta implizituki doa, ezin salatu ezin aipa, eta jarrerak berdintxu, neskoi atzetik karraika, baina nola aldatzen da, naiz eta aitortu nahita. Ikutu bat salatzea, festa zapuztea baita. Eske salaketa batek, dena izorratzen du ala, baina begira oiana, hau ez da bate normala, eraso gabeko festik, baldin bagenu ojala, baina uste dut mundua, beste alderuntz doala. Taldrez gain biktima, aukeratuz dihardute, Hernanin eta Irunen, izan da zenbait entzute, erasotzaile berberak, moro bat Andreen truke, desfasatzeko aukera, guztiok behar genuke. Ordea gure mundua, hain dago desfasatua, ta San Ferminak ertzean, bai faja eta bai trapua, ara guk gizonezkook, uztailak 7 sartua, ospatua baino gehiago, daukagu zer hausnartua. Urritu Julio eta Irati orain.
Alde zaharrean bizi zareten adineko bikotea zareten. Gaztetatik bizi izan dituzue Sanferminak sutsuki, egunekoak zein gauekoak. Adinean gora joan ala eta zuen ezintasun fisikoa igo ala, gero eta gutxiago atera zarete etxetik. Aurtengoa da lehen aldia Sanferminetan etxetik atera ez zaretena. Balkoitik karrikari begira zaudete. Kantu
Ardoa bota diogu, pikardia ez da problema. Ze San Ferminak niretzat dira, ordenean desordena. Adin guztiak elkartzen ditun munduko festa onena. Hurbildu orain Oiana. Bakarka aritzeko gaia emanen dizut. San Ferminei buruz aritu gara orain arte, baino dena ez da San Fermin. Hortzegun arratsaldean berrian irakurritako titularra da hau, Oiana. 2026 bi puntu. 2026 inguruan nagusiki erdara eta ia arnasgunerik ez. Ta honakoa da albiste horren sarrera. 10 urteren buruan zaharragoak izanen dira euskal hiztunak eta inguru erdaldunagoa izango dute gehienek. Oro har, euskararen ezagutza maila apalagoa izango dute, etxean nagusiki gero eta gutxiagok erabiliko dute, eta erdararen nagusitasun handiko eremuetan biziko dira erdiak baino gehiago. 2026erako egindako aurreikuspen. Arnasgunerik ez da izango, arnasa estutuz ahoska, albiste horrek gure mundua galdu leikela diosta. Aukera onak izan ditugu, baina eustea da koska. Euskera inon jasoko ez duten, herritar asko datozta. 2026 urrun dago ozta, ta hori aldatzeko une ona da 2025. Hizkuntzak nola egin dezake berrien gana bidea, zerbitzuetan
hitz egitea ere ez bada librea. Nafarro osoan hezkuntzan ere gaur ez bada posiblea, ez bada aldatzen lege modura dagoen irizpidea. Euskal Herri bat izango omen da, baina ez zure ez nirea. Gure aukeren gainetik jarriz besteen eskubidea. Hau diseinatuz resistentzian, zenbat talde, zenbat garun, ea euskarak ofizialtasun ta osasuna izan dun. Horretarako gaur dakigunok eginez beharko jardun, jabetuz gero gure ahotan nolako tresna daukagun. Euskarak ez gaitu behar du baino, behar dugula demagun. Hamarkada bat du zabaltzeko, eman ta eren dezagun. Hurbildu denak mesedez. Gauza jakina da, azken urtetan Sanferminetako txupinazoa botatzeko hautagaitza herri bozketa bidez, aukeratzen dela. Sanferminen mahaia osatzen duten erakundek egiten dituzte proposamenak, eta ondotik babesik handiena duten hautagaitzak dira iruindarrek bozkatzen dituztenak. Kontua da, zuek hiruek argi duzuela, zuek izan nahi duzuela helduen urtean suziria piztuko dutenak. Nola salduko diguzue ez duen hautagaitza? Zer meritu egin duzue zuek Sanferminetako suziria pizteko? Litzake kora pausoa, lehen Gipuzkoarran kasoa, eske balkoitik ikusi nahi nuke txupinazoa, litzake gora pausoa. Bersota
bertsotan behinta berriro, bertsotan behinta berriro, txapela izei aldiz tiro. Nik uste egin dudala, jadanik nahiko motibo, jadanik nahiko motibo, bertsotan behinta berriro. Arrakastaren aparra, arrakastaren aparra, hiru indarron indarra. Ni naiz gaurkon zuri gorriz, etorri baiten bakarra, etorri baiten bakarra, hiru indarron indarra. Gerritik gora ez da gaitz, gerritik gora ez da gaitz, ai Julio zu prentxan maiz, txapeldun elkarrizketan, zenion gorritiarra naiz, zenion gorritiarra naiz, Julio prentxan sarri maiz. Aioianari entzuna, aioianari entzuna, ordoan ere erantzuna. Gauza ez da nongo azaren, gauza da egin duzuna. Gauza da egin duzuna, araur nere erantzuna. Baina ez soilik artista, baina ez soilik artista, emango dizuet pista. Ni militante nauzue, majalista feminista, majalista feminista, eta ez soilik artista. Iriosoko arrazoian, iriosoko arrazoian, aritzeko balkoi goian, aizure militantzia, ez da kabitzen balkoian, ez da kabitzen balkoian, hiri baten arrazoian. Hiru indarrak eta tori, hiru indarrak eta tori, pamploneses eta gori. Bertso bat botako nuke, ta ez diskurso zartu hori, ta ez diskurso zartu hori, hiru indarrak eta tori. Txupina zuarekin goia, txupina zuarekin goia, nik badaukat arrazoia. Santo Domingon baitauka, zuek denentzat balkoia, zuek denentzat balkoia, nik badaukat arrazoia. Ara eskaintza zabaldu, ara eskaintza zabaldu, ta txantxulloak ugaldu. Iruñan desio zaitut, ustelkeriatik salbu, ustelkeriatik salbu, txantxullorik ez ugaldu. Gai hau genuen irreala, gai hau genuen irreala, baina pentsatu bezala, nik uste egunen bat.
Pildora en Julio. Zu ere bakarka, jarriko zaitu. Ez dakit jakinen duzun Julio, baina hortzegunean akats bat tarteko 3 minutuko iraupena izan zuten su artifizialek. Kontua da, 3 minututan bota zituztela suziri denak elkarrekin. 3 minutu motz, baina sekulako ikuskizuna izan omen zen. Kolore besta izugarria. Kontua da, haunitzetan ohitu garela dena batera kontsumitzera. Estimulu besta ikaragarria izatera. Ta jakineko nuke, ea zuk zer duzun nahiago. Bizitzako gutixiak banaka-banaka eta pixkanaka kontsumitu, edo dena elkarrekin eta batera. Instagrameko estori da egi baten elkargo, bideo motz ta azkarrak, mugimendu eta margo, talengoan su oiekin, pentsa mezake arago, izan zen metafora bat, mundua ala baitago, gaur dena hain da azkarra, eta bihar azkarrago, bi elementu baino hobe, baldin badaude gehiago, ikusten dut ikusita, kezkatu xamarrik nago, ze arreta gaitasuna, galtzen badugu akabo.
bersoan egingo dut balantzea, munduari baitario ala moduzko trantzea, eta sistemak nahi luke nora nahi begiratzea, gu estimulatuta izan ta noski ez pentsatzea, hortaz gehiegi ez bada zuei zerbait eskatzea, gomendatu nahi dizue arreta serio hartzea, ta bi ejemplu dotore orain gertatu antzea, berso bat aditu edo bersoren bat kantatzea. Herri Oiana eta Irati. Oiana eta Irati zuek lagunak zareten. Zu Oiana pixkanaka gero eta gehiago izan zara bestak egunean disfrutatzekoak. Bermutera atera, gustura bazkaldu, arratsaldean txarangaren batekin ibili eta gauerdirako etxeratzen zara. Irati aldiz kontrako ordutegian ibiltzen da. Egun dena lo pasatu, afaltzeko atera eta biharamunean ederki gozalduta joaten da etxera. Gaur parrandan elkarrekin ateratzea erabaki duzue, baina nolabait antolatu behar dituzue elkarren ordutegiak eta bazkalondoan gelditu zarete. Oiana, zu bestarako gogotsu zaude, baina alde batean ikusten duzu Irati aho zabalka eta erdilo. Parrandera, beti zantzera, beñasita eliteko, iluntze aldera, atera eta goizalderantz segipeko, gaur eguerdian esan zenidan elkarrekin ekiteko, gehitxo eskatzea zen igual atzo, gau pasa ez egiteko. Lasainik egin baitut lo gaurkoan, kasik 3 ordu inguru, su artifizialen
Beste siesta bat egingo aldezu, bai hau ez da horren lauan. Festa osoan bat elkarrekin, hori zen gure araua. Nola uztartu eguerdi hontan, nere grina zure gaua. Bai hontan nere bermuta eta ondon zure kolakaua. Barkatu oiana, zure esana, dago okerrez beteta. Kolakau hori zure ilobaren gosarian dugu eta nik egunero gozaltzen baitut bermuta eta kroketan. San Ferminetan zaindu behar da eguneroko dieta. Akabo orain sartuko zera dietistaren esparruan. Bokadilloan ez dagon ezer, ez dezu sartu larruan. Ni gogo biziz musika binean, zuloaren amarruan. Da ala ere txaranga oso bat daukazu buru barruan. Txarangarekin buru barnean inorez daukagu salbu, baina musikak derna hartzen du, ta honek zentzurik aldu. Lehen esan duzu zerbait jan eta behar genuela gozaldu, baina badakizu nola doan hau, bazkaldu denbora galdu. Bai egia da ahaztuta nengon, daukazula hainbat arte. Taia parranda moduan zaude, biharamuna aparte. Tratu justuek ta harremanek hartuta eman dakarte. Beraz gaur biok egingo dugu entzierro ordura arte. Orain arrazoi duzu oiana, da ez atera zarata, baina hortarako gorputza behingoz
berotzen hasi behar data, ahaztu ezazu logurea eta ahaztu biharko horresaka, metapoleoa utzi ezazu ta eskatu jaku bata. Altxa hirua berriz ere. Irati, erdian jartzeko eskatuko dizut. Bueno, ez da dira. 16 urte dituzu eta atzo egin zenuen zure lehenengo Sanferminetako parranda. Goizeko 4:00 itzuli zara etxera. Zaileiki orduko ondoan dituzu gurasoak, Julio aita eta Oiana ama. Atzoko gauari buruzko galderak bertzerik ez dute zuretzat. Zer bete altzituen zure espektatibak, ozen oiuka egin gorak eta bibak, baina gero jendetza eta hor argi bat, ama ez dakit nola esan aurregia. Inor saiatu hartzen ligatzen zurekin, Nire klasekide bat ekin eta ekin, baina nire lagunak nahi zuen berekin, tazkenean ezerrez ez nuenik egin. Ta azkenean Laurak luze edo motza entzun nahi nuen bertan nik dianen hotsa, baina luze egin zen gorputzean hotza, ta egin nuen horrekin hartu behar poza. ta aizu etzenun ba alkoholik edango, Hori egin nuenik ez dizut esango, gaur baini sentitzen naiz pixka bat arraro, igual sofara noa pixkat geroago. Ta orain zeta berna daude irian modan, Monton tabernan beti egoten da oran.
pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Altxa, Julio eta Oiana. Mendian gora aritza doinuan kantatuko duzue orain. Eta kanta horretan, bada estrofa bat hala dioena. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere bai, baina badira 1000 motibo kantatzeko alai. Gaur egunera ekarrita, ezin erran mundua beti jai denik, baina alare hemen segitzen dugu alai kantatzen eta bestetan. Daukat eta ez dut lotxi, Ameriketan ere zakurrak andoaz ortotxi. Berorik ezean otzik, luzerik ezean motzik, tristurarik ez bagenu ez geneukake pozik. Ta tristurarik ez bagenu ez geneukake pozik. Da perspektiba jartzea, da postera ausartzea, suerte berdina ez duten oien minaz ohartzea. Nahi dutenez bakarrik
garrantzitsua, tristuran poza hartzen duena, hoixe jakintsua. Tristuran poza hartzen duena, hoixe jakintsua. Irauteko zenbait modu berez daudela diogu, pentsatu non nahi bombek zerua bihurtzean zoru. Palestinaren akordu noizbait falta ezkerogu, naiz dena bota kantuak gero zutik iraungo du. Naiz dena bota kantuak gero zutik iraungo du. Ados munduan goitabe, dago izugarrik grabe, baina humorez hartzea ere komeni alane. Igualo hartuta zaude, adibide bat da aurre, doinua oso tristea da eta gu kontentu gaude. Doinua oso tristea da eta gu kontentu gaude. Altxa berriz, hiruak mesedez. San Ferminetan edozein boltxo edo riñoneratan dauden 3 objektu zarete zuen. Julio egitako betaurrekoak, Irati tombolako tiketa, eta Oiana Kleenex paketea. Topo egin duzue, baina ez dakigu ez, noiz, nola, norekin, ez dakigu, baina elkarrekin zaudete. Kleenex pakete simple bat ta kotizatuta nago, hau eskatzen da parrandan zerbezak baino gehiago bat. Beti gora, beti bera festa, hau ez da etelan badakizue bizitzatan, tombola bat dela badabadu. Guztia denean gerra, mina eta dolorea, neri eskerrak hartzen du mundu honeko lorea. Julio nahi altzen nuke zure betaurreko finak, oraindik lentetan dauzka kalimotxo ziprizdinak. Sari onak estelarra da hau guztion ametsa, norbaiti topatzea gaur paketea da Kleenexa.
balio dut goizerako badabadu. Ta estualdi batean hau behar baita gehiena asko da behin honen faltan honekin garbitu dena da. Baina tombolan saria daude beti barra kotxean naizenuen baina aurten berriz almibarra. Hauek magia egiten dute eta ez dute egiten utzi, jantzita ikusten duzu jende guztia bilutsi. Metaforatzan daukagun gizarte mota leno oialezkoa zan orain bat hartuta botara. Betaurrekoiek Julio zaude dotore handia tombolara joan ezkero ja zuzeneko saria. Kantzontzillo zuri kulero gorriak ondo, batek ez du ezer jantzitan orden, ez dut esango badu. Bueno, saioan bukaera ailegatzen ari gara, baina oraindik ez diegu agurrik eskatuko, orduan ohiko saiotan izaten den bezala librean arituko dire, baina musikariek lagunduta. Julio ordizute fedea betaurrekokin begira, bilutxik zaude broman esan da alare lotxatu dira. Hauek ere gu gaurko genezala, baitaude lotxak hartuta, librean arituko gara, baina pixka bat lotuta. Berso zalea busti etzedin, nola gaituzun kezkatzen, egun guztia pasatu dugu, San Fermini errezatzen, San Fermini errezatzen. Bertso zaleak leku erosoak arkupean izan ditzan, aritu gara arbolak bere adarrak luzatu zitzan. Goizean denok predikzioak begiratzen ze aurpegi, baina San Ferminen
landa egin nahi nuke, ez dut brometan esaten, aitak ta amak paga pixka bat, ia ematen didaten, Txupinazorik ez dut emango ta nola nagon bajoian, biharko entzierroa ikusi nahi nuke zure balkoian. Denak eskean ibiltzen dira ta ni haiekin borrokan, lasai oiana etor zaitezke uztailaren 15. baina gipuzkoar bat ekartzeak ez du hainbeste balio, ta balkoi hortan tokirik bada ba uztailean Julio, Erantzuna sarkasmoa da lagun bat hasita eske, kontuz ze orain Santo Domingo balkoiak eror daitezke. Benga bai utziko dizuet nik baina lehenengo kritika, hurrengo urterako derrigor zuri gorritan jantzita. Ni entzierroan atera nintzen, eta atzetik miura, eta zezenak ala esan zidan, hori dekori piura, hori dekori piura. Galtza txuririk da bakerorik ez zitzaidan lotzen tripan, ta gorritzeko soilik beharrek ordu bete guzkitan. Hurrengo urterako oiana, jantziak ongi egokitu, eta entzierroaren osteko gosaria zuen kontu. Guri gehiago ez eskatu ja, dena eman dizuegu, eskerrik asko berso zalea, asko maite zaituztegu, asko maite zaituztegu. Bueno, orain bai bukatu da gaurko jarduna, baina bukatzeko azken agurra eskatuko diegu. Hori bai, mila esker entzulei gaur Sarasateko pasealekua betetzeagatik, mila esker bertsolariei eta mila esker musikariei, eta hurrengo urtean ikusiko dugu berriz elkar. Zazpirak helduta aze poza gaur hartu duguna, zazpirak helduta aze poza gaur hartu duguna, korronte guztien kontra, gora Iruña euskalduna, korronte guztien kontra, gora Iruña euskalduna. Zenbat txistuta gaitero, jotero eta txaran
baitzain buru hontan, ta desafio berri bat sartu baitzain buru hontan, txupina bota artean, segi beharko dut bersotan, txupina bota artean, segi beharko dut bersotan. Belarriak presta ditzan eskaini euskera denei, belarriak presta ditzan eskaini euskera denei, arras ez iritsi dadin 2026, arras ez iritsi dadin 2026. Eta gazteak kantuan goizeko lau goizeko sei, eta gazteak kantuan goizeko lau goizeko sei, ezaztu da eman paga zuen seme alabei, ezaztu da eman paga zuen seme alabei. Bersoa jantzi duzue beti txaloen kolorez, bersoa jantzi duzue beti txaloen kolorez, musikarientzat ere beste txalo bat favorez, musikarientzat ere beste txalo bat favorez. Aspaldiko leloa zan festa borroka ote zen, aspaldiko leloa zan festa borroka ote zen, irten kalera ondo pasa, segi herria saretzen, irten kalera ondo pasa, segi herria saretzen. Festa amaitu ez dela ekarri nahi dut gogora, festa amaitu ez dela ekarri nahi dut gogora, oraindik 12 da eta badugu denbora, oraindik 12 da eta aprobetxatu denbora. Bersoa mugitzen baita festan herritik herriro, bersoa mugitzen baita festan herritik herriro, urrengo urtean hemen